Kanpokoa eta barrukoa gauza beraren bi aldeak. Dena dugunaren plantak egin eta barrutik utxune mendera ezina sentitu. Buruan eta ez haragian, norberaren ahotsa gainetik ipintzen denean. Inigo Antxorregik ahots hori menderatu eta Nire minaren etxean liburuan kontatu du bere bizipena, modu zintzo eta umoretsuan. Inigo, bigarren liburua, berezia izango da. Bigarrena, bai, eta berezixe, ez bakarrik bigarrena alago, baina, lehena fikzixu zen, eta honek zoritxarrez, osorionez, baita ere, fikzixotik oso gutxi. Autobiografikoa? Bai, zeharo, eguneko 99,9 baten. Eta beste 0,0 bat, nola gauz batzuk ezin zien ala kontau, esan daigun liburure egokituteko lizentzi batzuk. Baina, beste dena, bai. Nire minaren etxean. Izenburua oso ondo datorkio, izenburua nondik? Izenburu dator Faster Pussycat taldin kantu batetik, House of Pain, eta, bere momentun fase nahiko kuriosue pasa honen, batea kantu danak nitaz aizien, eta nitaz abestuzun lehenengo taldie Faster Pussycat izen zen. Eta nik ulertu nuen kantu hori, letran momentu baten esategu ez. Ez dago inor nire minaren etxean. Eta esan nuen, ostras, nitaz ari da. Gero ja urtik pasau dinin eta liburureko idazten hasi naizenin, kontau naiz Faster Pussycaten kantu horrek kontatzeula bere haien zain daon ume baten historizue, baina Baina balio digu. Baina balio digu. Etxe desberdine, baina mine dago azkenin barrun. Osasun mentalaz hitz egingo dugu liburuan eta pasatako depresio bat ekarriko duzu. Oso era errez baten eta oso azkar doan kontakizun bat egingo duzu, liburuan Inigo? Bai, hor kotxetan esatea ez, 5. martxa sartzien, nik kasu honetan uste 6. sartu dela liburu honegin, ze gaina idatzire oso azkarri, non? Maiatzin langabezien gehau nintzen, ekaina aiatzeako liburu hau ja bukote eta entregaute zegoen argitaletxien. Baina bai, ez nun oso liburu luzie izeti nahi, atalake oso motz mantendu ditut, eta, idazketi bezala emateu irakurketi ere azkarra dela, ze irakurliek ja izeskit feedbacka bidali eta bidali. Orduan, bai. Zaitzaki derra, zeure jaioterrire etorri gara, inguruen gauz, eta ze aitzaki derra guretzat, Loiolako santutegira etorri garalako elkarrezketa egiten, abazabalik gauz, izkina guztiei begira, badaleko berezi bazuretzat, liburuan agertuko dabe bai. Da gainera, inflexio puntu bat izango da, ja, aurrera egiteko. Bai, esan ezuna, jaioterretik gertu daude. Asko jiti gordien Loiola pasira eharraskuek eman izetetxo askok. Eta Loiola, hasi txikiletik eta gaur egun arte, jolas leku, baino baite azkenengo, hemen liburun kontatzen duten 2 urtetan bati bat, babes leku momentu batzutan, barrunen nahi inoizion, baina kanpun etzanaldi batzu indegu nahiz behi. Gaur gozatuko dugu, eta barruan egingo dugun elkarrezketa honetan nor gehituko zaigu gero? Mirari Martiarena umoregile eta nekasun lagune. Hau ikusten ari bazara, dagoeneko zure alboan enagoelako da. Ilegin naiz. Edo beste era batera esan da. Neure burua hildut. Inigo, abia puntua, gogorra izango da liburuko ebe bai? Bai, ze justu abia puntu bezala aukera honon, bizitza ontako momentui gogorrena, nun ja erabaki txen auken sobran neuela, neure burue paretik enduko nula, eta erabaki hori jakinaraztetan bideo bat grabatzet ezta. Eta liburu hortik hasi nahi nun, irakurli ulertzeko
ze puntutaino aia nintzen, gaixotasun honekin. Abia puntu gogor hori, baina bidea, ez dugu esango ederra estenik momentu batzutan bebai. Azkenien, aurre egiteko ariketa bat izango dalako bebai, honi guztiari, liburuan ziar kontatzen dana. Bai. Bidi eraikitzak ordunik banakixen humoretik inber nula. Ze nik liburu hau drama absoluto batetik idatzi izen manu, alde batetik kalte ingo nixo neure buruei, ze ja kontakizun beha berbizitziek bakar, min bat, ointzet, egoera nahiko zail bat. Eta aparte, ez hautzen haunak nire liburu dramatiko bat irakurtziek deskoloka ingo luke. Esango luke, zertan naizea. Hau etzea, hau zertan naizea inigo, ez? Orduan, humore hori da alde batetik neuretzat, babeslekue, eta beste alde batetik, irakurlientzat, baita ere, inglesez ez esaterena, comic relief, ez? Humoriek pixket lasai juteu. Irakurlea beti zeure duen. Inigo irakurleari, idatzitako liburu izango da, zeure buruari, edo ariketa hori egiten ari bazara be bai, zeure buruari idatzitakoa izango badabe. Eta esaten zabiltzena humoretik, zailen agian hori ez da? Oreka hori kontatzen nabilena, humoretik kontatzie, badaukaloko humoretik, baina klaro kontuz, gaia bezalakoetan ez da, ariketa handi bat dau, hemen. Bai, klaro, askotan humoretik itedunin banalizatzeko arrisku dago, ez? Eta etzat iruditzen gai bat danik, ez banalizatzeko, ez frivolizatzeko, baino importanti iruditzezat tonu atsegin bat markau berra. Ze azkenin nire errealidadie kontatzen nahi naiz, baino zoritxarrez jende asko nare bada, ez? Orduan, konexio bat bilau bernon, irakurliekin, neure burukin bai, baino irakurliekin bati bat, eta nik banek isen tonu egokixez banun topau, humore hortan, irakurle horrek, igual, bigarrengo kapitulun esango lukela, jazta, nik paiaso honen liburu fribolo hau ez dut irakurri nahi. Orduan ariketa oso potente izan da, baina aberazgarriz ere bai, egiz esan. Zeuretzat izan da? Bestearentzat izan da? Batiban eretzat. Batiban eretzat, ze kontu honetanake sortzezin olako blokeo bat, o behintzet ez naken lehen idazteko neuken kapazidade hori, edo etxien eseri da jartzen nintzenin ordenadora horrin etzan lehen bezala, lehen behintzet horri bat idazteko kapazan nintzen, naiz eta geho horri hori ezertako ez erabili, ez da? Baina falta ziten berriz horri zuri horri aurre jego indarra, ez? Eta kontura nintzen kontu honedanake eragintzila hori, ez? Bakarrik bi urte oso goibel, oso triste, idea oso brutalakin, idazteko ahalmenare erabatin anulauzin. Orduan esan nuen, eta zeatik ez dut ideak kentzizkiten gaitz hori idea bilakatzen, ezta? Eta, beste iturri batzutatik eranda, esan nuen, igual honi eskaini behar dixot urrengo idazlana, eta hortik abia nintzen. Mutil, euskaldun, gazte, langile, ustez, arazo barik, inigo, eta danok daukagun momentu baten alde ilun, izkutu, ezagutzen ez duguna, ezkenekiena gainera dagoena bez, azaleratzen da. Azkenin... Nola dituko diegu, min horri, depresioa da? Depresioa da, bai. Eta jendik ulertu berduna da, gaitz mental honek ez dula erreparatzen ez zure estatus sozialien, ez estatu ekonomikuen, igualtzako. Zenbat famoso egon die bere burue hilde benak. Eta jendik esan du, baina zeba hildu bere burue, dana zeuken, ez? Ze, klar, dana hori ulertze deu, dirue, ospie, bikote bat, adibidez. Eta, bai, nik elementu horietako batzu banauzken danak ez, baina batzu bai ez. Orduan, kanpotik
emango zuen Iñigok ez zaugela arrazoirik geizki egoteko. Eta garai baten neuke ala pentsako nun, ez naukela arrazoirik geizki egoteko. Baina, klaro, hau gaixotasun bada, eta zuk tripeko min bat aukeratzen ez dezun bezala, min bizi bat aukeratzen ez dezun bezala, buruko osasuneko gaitz bat ez dezu aukeratzen. Orduan, hau intzan, eta oso urte txarrak pasau nitun gaitz horren erroz, baino horre prozesu bat egon da, neure burukin eskiratzeko, gaitz hori pairatzi ez tala nire errue izan. Tripeko mine daukenak bere erruz ez dan bezala. Nik gaur ekarriko deten gomendioa Agatha Christik idatzi zuen Xagutegia liburua da. Esan behar da, ez detela ohitura handirik irakurtzeko eta liburu honek zeharo harrapatu nindula. Orduan, gomendatuko nieke berez irakurtzeko ohiturarik ez duten hoiei, ze hasieratik harrapatzen zaitun historia bada. Historia Londres inguruko hostal batean gertatzen da, bertan, kaitza eta denboralea dela eta 8 pertsona gelditzen dira harrapatuta, eta batean detektibe bat iristen da bertara, abisatuz Londres hirian hilketa bat egon dela eta hiltzailea hostal horretara doala. Orduan, liburu guztia da pixkat hilketa horren, erantzule den horren bilaketa bat. Azkenean oso interesgarria da, edozein izan daitekelako biktima eta edozein izan daitekelako hiltzailea. Gainera, kuriosoa iruditzen zait, liburu asko gustatu zitzaidan, garrantzitsua izan zen ere, ze gehiago irakurtzera animatu nindun, eta Londresen ere liburu honen antzezlana ikusteko aukera izan nun, eta benetan gomendagarria da antzezlana ere. Orduan, hortxe nire gomendioa. Laguntza hori erreibindikatzen da. Momentu baten, agian oso modan dauen gaia dalako orain, oso modan, behintzat mai gainean jarri dugu, umorea egiteko gaitasuna daukagu honekin eta bar, baina, klaro, gero laguntza erreala hor falta dela, erreibindikatzen duzu, laguntza hori euskaraz falta dela erreibindikatzen duzu bai momentu baten. Bai, batzutan bintzet neuri pasau izen zatelako, liburune kontatzet, mediku nahi hau eta ezin euskaraz hitzein, da horrek, jan nire kontakizun ere zenbait zailtzen unez, eta gertatzen aizatena saltzeko kapazitatea nola anulatzeiten ez. Baina egixe da ni oso goizki senditzen naizela batzuten esatetan nien, eskau laguntzie. Eskal laguntziz ez zaude bakarrik eta beti do bat emat zuri lagunduko izuna. Baina, klaro, gero realistie izen da, nik adibidez laguntza psikologikue 3 hilabetetik behin jasotzen nun. Urtiek pasau die eta ezautzet jendie 6 hilabetetik behin jaso duna laguntza hori. Horren esatet, igual oso diskurtso errezin aineiz eroitzen, esatetan nin, eskau laguntze ez zaude bakarrik. Tamalez batzutan bai. Tamalez batzutan bakarrik zaude, zer lagundu behar dizunak ez dizu laguntzen. Klaro, gero, norekin konpartitu hau, liburuan gogoeta egiten dalako, momentu baten, zure kasuen, eta momentu baten, ahoz gora esaten diozunien amari esan beharrekoa, bor badau, olako katarsi antzeko bat, ze txarto nauen, eta gero lagunen bat aukeratzen zube bai, kontatzeko hau dana, baina ez oso gertuko edana hor dauena, ez talako erreza, klaro, nori esan, ez da? Gertu dauena, ez dauena hain gertu, ezagutzen duguna, ez dugun ezagutzen, dinot, ze zabala izan daiteken hau dana be bai. Bai, eske, balen esan etena, ez? Nola, ez te deun eraiki gizarte bat hauskortasune balidatzeuna, gero olako gauzeatik hitzeki oso zaie da, estigma asko dago, baina osasun mentalakin bezala, orientazio sexualakin edo beste gauz batzukin, ez? Orduan, bai, nire erremexioik eraginkorrena izen zen gertuko bati kontatzie, kasu honetan nire amai gero baitare, etxeko gainontzeko da nahi, ez? Atxei, anaxei, txakurreire bai, pentsau zen bat, deliratzen hon batzuzen. Eta bai, etxetik kanpo lagunetan zeinik kontau oso ondo aukera honen, zebakit batzuk etzebela ondo hartuko, inkluso. Ze lehen esan deuna pixket, ez?
kanpotik behitute ni ondo neuen, eta ondo eoteko arrazoi asko nauzken. Lana, ekonomixe, gaztetasune, eta claro, horrez zail duzun nire aukeraketie zeinik kontau. Ze harrera ona izan duen liburuak? Flipatzen nago, ze ez nun inundik inoan espero. Egixe da, bai izen dela liburu bat, oihartzun asko hasi zan eukitzen argitara aurretik, ze akoratzen naiz berrian eman nula elkarrizketa bat kontatzen, nire esperientzixe, eta ja jendi liburu eskatzen hasi ziten. Eta ez oindik ez dauket, oindik ez do euskarri fisikuen, oindik itxoin pixka favorez, eta behin erten zunin, flipainun lekuanetatik ze feedback politie jasotzen hasi nintzen, Durango area jau ginen, argitaletxik Durango emandako aleanak gaztau iteie, urrungo astin, aste bat berandu esatezat lehengo edizizua gortu dela, ni flipatzen, oso eskertuten nago. Era Inigo, gero honetan lanien, bihurtu dalako apurtxu bete liburutik bebai, jendeak eskatzen du, zurekin egotia feedback hori komunikabideetan bazabiltze bebai gaiari ikusgarritasun emoten, honekin guztiarekin lotuta podcast bat bebai, eta, badatoz barrizek, ez da? Bai, izen zen dana juntau zen, ez, momentu baten, nahi ekainin esatezatenin liburu hau argitara ingoala, batea guztain jasozet bi bazuekeko proposamen bat, telebistan atal bat hileko osasun mentalai eskainite, eta gero atal hori podcast bilakatzeko, ez? Eta hortxen abil, ireietik honea, astero gai desberdin bat, gonbidatu desberdin bat, eta horre asko hain naiz... Korapilo askatzen. Korapilo asko askatzen, eta batzuk askatzen da beste batzuk sortzen, hori ere esango ez, ezautu ditut errealidade batzuk oso gogorrak, eta jendik erakutsi duen ausardeixe bai telebista bai podcastea tortzeakun, benetan txalotzeko da. Ze olako testigantzai esker sortze, olako testigantzai esker lortze deu estigma hori pixket apurtzi ez, gai honekiko. Sendatzen da, sendatu alda. Sendatu alda, bai. Sendatu alda, nahiz da batzutan emateun ezetz, eta egiz esan urteko suizidun kopuruk ez du bate laguntzen, batzutan hori sinisten, baina sendatu zaitezke. Baina sendatzeko, berdie erraminta desberdinek, eta bati bat, terapixe. Eta gizki da honai terapixe ez paixo ziurtatzen, zoritxarrez, aipauetan suizidixo kopuru hori berdin mantendukoa edo eta aixoingoa. Orduan, hor lan asko gatzezak gutxiko. Oso iradokitzaia iruditu zait Alberto Barandiaranek kaleratu duen azkenengoa, gurea falangista zen. Iruditzen zait esaldi horrekin bakarrik dena esaten duela. Bordelen jaio zen Claire Etxereliren Elis Ulabrevi, edo gaztelaniaz Elisa o la vida de verdad, ikaragarria iruditu zait. Arni Ernok oso maitea zuen, eta erraza da ulertzen zergatik. Azkenean, emakume langile baten amodiozko istorio izugarri ederra kontatzen du. Genero beltza ikaragarri gustatzen zait. Eta ere badira liburu ikaragarriak. Baina niri bada liburu bat netzat berezi eta gaina euskeraz da ona. Eta da 1280 harima, Jim Thompsonen liburua. Eta Xabier Olarrak euskaratua. Hor pertsonai nagusia xerif bat da. Baina xerif putakume bat. Eta nik unen batez ere idatziko nuke alako polizia putakume baten gainean. Beraz, bigunegi aria izaiekin jokatzen nik. Ken bezalako xerif jator, zuhur eta tajuzko batek jokatuko lukeen baino 1000 aldiz bigunago alazankoa.
Inigo, eskerrak emoten, aipatzen dituzu, lagunen batzuk gertu egon diran, eta batez be humoretik eta barretik lagungarriak izan diren batzuk, euren artien mirari. Bai, ondo esan duzu bezala zerrenda bat itxet, lagun eta humoristak dien lagunena bati bat, eta humori dago gizonez referente handi eta importante bada mirari nezat, eta oso pozio nago gaur etorri alako. Nire bai. Gogoeta egiten mirari egon gara, humorea barre egiteko bai, baina humorea gauzazko esateko, kritika egiteko, beldurrei estigmai aurre egiteko. Sendatzeko. Sendatzeko, ez? Badago eragiketa bat, ez? Esaten dute humorea dela mina gehi denbora, berdin humorea, ez? Eta orduan, nire bizitzako filosofian edo bada, parte garrantzitsu bat, bizitzeko modu bat, esango nuke, eta ikasi dudala, mina eman didaten gauzei, denbora pasatakoan barre egiten, eta nik uste dut Inigo gere liburuan hori islatzen duela, eta gure harremana ere hortan oinarrituta dagoela, ez? Humorean, hortik humore saio batean ezagutu genuen gidoilari, eta hortan jarraitzen dugu, eta elkarri kristonak esaten. Askok entzungo balituzte gure elkarrizketak, baina humorea ere horretarako bada, gaizto izateko ere bai, eta garrantzitsua. Zer sentitu duzu, liburu irakurtzean, mirari? Izan da nire bizitzaren zati bat irakurtzea, ze liburua esplikatzen edo kontatzen hasten den momentu hortatik oso hilabete gutxitara ezagutu ginen. Eta ordutik ez gara aldendu, inongo momentuan. Orduan irakurtzen doan bezala nik banekien non zegoen bera, non nengoen ni, gutxi gora bera zer esan nion, ze ari ginen elkarrekin bizitzen, ez? Eta izan da pixka bat nire azken 3 urten bide horria irakurtzea ere bai, eta konturatzea zenbat aberastu naun Inigok. Ausarta izan da, Inigo, liburu honetan? Bai, bada ausarta liburuan eta bizitzan, ez? Ezagutu genuen momentutikan, berak normal esan zuelako depresioarekin nago, psikiatra edo psikologoarekin nabil, medikatzen ari naiz, eta hori ez du edozeinek egiten, ez? Beti osasun mentalaren inguruan itzala handi bat dagoelako, gorde egiten delako, eta da lehenengo pertsona ezagutu dana aurrez aurre esan didana ze gertatzen zaion, inongo konplejuri gabe, eta horrek aberastu nau, ez? Jakin dudalako bera ulertzen eta bere espazioak errespetatzen, eta baita ere askotan zaintza lotzen dugu gainean egotearekin, baina berarekin ikasi dut zaintza badela ondoan egotea. Eta orduan, berak distantzia behartzuenean ni hor nengoen, baina espazioa utzita, eta behar ninduenean ere, hortzegoen gure harreman hori, eta hor nengoen berarentzat. Oso kuriosu da, lehen justu esan dugu, ez? Gai hontaz hitzetik gertuko jendekin oso zaidala, baina mirarikin oso erreza inzitzaiten, ze mirari da personak sekuleko konfiantzi transmititzen ja ez dutuzun momentutik. Eta gaina beste gauz badake ona eta humorikin dauke loturie. Nik nahi dut, nik gauz bat kontau eta beak hori humoritxi iteko erabiltzia, oindik eta erruki geixokin tratatzie baino. Nik adidez mirariri kontau nizonin medikuna jun da mediku izan nizonla. Pues nada, que me quiero matar, mirarik parre intzun, eta ordutik aurrea erabiltzezun esaldi hori nahi parre inarazteko. Eta askoz sendagarri da, eta askoz babes handixo da hori, beste gauze baino. Kamara liburu denda, orain dela 100 urte hasi zuen bere aktibitatea, naiz eta data zehatza ez dakigu egia esan. Eta, hasieran liburuak saltzen genituen, baina baita ere saltzen genuen aldizkariak eta prentsa.
Eta horregatik, hasieran ez geunden hemen, orain dugun kokapenean, San Francisco kalean geunden, trenbidearen ondoan, hor prentsa hartzeko. Urteak pasata gero, prentsa korreoz heltzen zen, eta horregatik aldatu genuen geure kokapena Euskalduna kalera. Etorri ginen, zen hemen justu ondoan dago korreoz bulegoa. Nik esango nuke, hemen lan egiten dugun guztiok liburuak maite ditugula. Ez dira bakarrik saltzeko, baizik eta irakurtzeko, eta saiatzen gara gure bezeroei gure liburuengiko amodioa transmititzen. Ez dakit kutxunena izango den ala ez, baina oso berezia da Humberto Ecoren En el nombre de la rosa, zeren da eleberri historikoa ireki zuen liburuak. Ez dakit egia esan, ez naiz beti liburu saltzailea izan, hasieran ingenieritza ikasi nuen eta bizitzaren gorabeherak direla eta hemen amaitu nuen. Eta liburuak behar ditut nire bizitzan, eta horregatik horiekin zeozer relazioa daukan zeozer egingo nuke. Beste izen ezagun batzuk, Itzaurren esate baterako, Telmo Irureta Aitziber Garmendia esaten gabiltzalako, Aitziberrek zema lan egin duen, eta noiztik dabilen lan hori egiten, ikusgarritasuna eta mai gainean jartzen, suizidioaz hitz egin digu berak, aldea, B aldea, Aitziberri gertatu zitzaiolako, ez da, momentu baten, eta berak esan da, mutilaguna zena, suizidatzen danien, eta berak, egin du lan hori, zesku zabala, Aitziberbe gugaz, hori dena kontatzen aspalditik, eta zesku zabala, inigo, bidelagunen artien, eta Zeitzaurre ederra egin duen libururako. Aitziber da Telmo bisek izen di oso eskuzabalak beti, eta Aitziberren kasu ni akorratzen naiz, beak publikoki kontauzu nien, da lehenengo aldiz gertauzen nahi suizidio hitza jatzeixo nien, ez? Nik beha izan nizun, ez dakizu zenbat lagundu dizun, ulertzen beste aldie. Ni suizidau izen banitz, ze lagako nun atzin, zenbat min, zenbat sufrimendu, zenbat ulermen falta. Hori ulertzen lagundu dizu eta hori asko da. Eta orduan Itzaurrik erabakitzen ari nintzenin, zeiun ikusi nun, Aitziberrek baio mertzula. Nere zorioneako beak zeiun esan zuen baietz, hori ere oso grazioso izan zen panoramiez, ja behin idatzi zuen eta bialdu ziren, etxin euen, irakurtzen hasi nintzen, neharrez hasi nintzen, ama etorri zen, ze pasatzea inigo, eta irakurri da, Aitziberri Itzaurri, eta amak irakurri zuen, da amak neharrez da pasaren, ez dakizen bora, biso neharrez, olako Itzaurre poli bat irakurrita gero. Baina gero beste alde batetik, bernun, mirarikin bezala gai hau asko partekaetan pertsona bat, eta hori da Telmo Irureta. Eta Telmo Irureta dauke kapazidade bat, bere uri parrileko. Eta eozein gai zer izoi umore puntua atatzeko, esan nula, berdet Telmo. Ze liburun zier... Bere egoera vitaletik gainera. Oida, eta liburun zier daon tonu atsegin, baino, makabro hori batzuten, bi Itzaurretan oso ondo reflejaute ikustea. Orduan, eske bi Itzaurriek netzat sekulekuek die, eta sekuleko laguntza izan die bisek, irakurlie liburun barneratzeko. Oso eskartutena bisi. Lehen da bizi, azala eta atzeko aldea. Izenburua. Izenburuak esaten didalako edo pentsarazten dit zertaz izango da liburua. Portada eta kontraportada lehenlangu. Amaiera. Esperoan interaktuatzia dauko zera ez, amaiera gazta nire bizitzagaz ikusten badot elkartasuna aukela, oran ekien dut. Arkibidea. Hasieratik irakurtzeot, eta gero amaiera arte. Amaiera. Eta espadauko amaiera hon bat, kapaznaz liburu hori ez irakurtzeko. Ondo amaitzen direnak, normalean, horrela lasaiago gelditzen naiz. Ez dotzate buruari buelta gehiagorik emoten eta lasaiago gelditzen naiz. Ondo bukatzen dutenak. Amodiozkoak baldin badira eta ondo.
Gustokoena dire, amaitzen dizenak ondo, triste barik, alegre amaitzen dizen liburuek. Onak, da segidakoak. Osa, bigarren atal bat aldabena sortu beste liburu batengan. Argixa. Ba, amaiera onak. Amaiera onak doraz gustokuen, ze liburu bat irakurtzen dozunean, nahi dozu beste mundu posgarri baten bizi eta nahi dozu zeure egunerokotasuna ahaztu, eta horritxaitzik igual nahi dozuz liburu batzuk ondo amaitzen dizenak eta zure gorputza gustora izten da bezala. Niri gustatzen zaita ilunbeko triologiak eta olako pixka bat poliziakak edo direnak edo, baina parre egitekoak ez dakit. Barrerasi, bueno, gustetan jataz, baina asko ez todaz irakurri lango barrerik egiteko, nosbenka, barritxubet edo irrik barritxubet araten zait, baina ez dut irakurri lan barre lan egitekorik. Ipuinak, oin lobakin nabilako. Bapez. Barre, oin ez dugu gogoratzen. Igual amaiera onak, gehiago gogoratzen doraz, barre eraitzena den liburu apaini. Igual Miren Agur meaberen itxaslabarrean izan leike. Bueno, Miren Agur meabe lekitxarra da. Eta orduan berak liburu hori kasualki lekitxon dago kokatuta. Eta ezagutzen dugu lekua eta txikitan handik ibiltzen ginen eta orduan badirudi hor murgildu egiten zarela garai horretan eta txikitako gauzetan. Azkenak hori, ilunbeko trilogiak irakurri deten mentiroso eta hoiek, gazteleraz. Bada Bizkaiko herri bat eta poliziari buruz, lapurketak, droga kontua, tola horri buruz. Oldin ez dut argitu. Nabil, ni naze, alireteatur mailan nazen zaiotako zera, irakurlea. Da, holan, zerak, novelak da, enaz horren azizia, ez. Asko afizionatu naz Instagramen liveak eitzen da bezenian liburu bat zuri buruz berbaitzen da benak, eta orduan baitzen bitxu, irakurtzen hasiko naz. Eta horrek obligaten zaitxu beste liburu batzuk, zeure gustokua ez dizen liburuak irakurtzen. Sare sozialak klabetako bat. Mirari aldatzen du edana, geun zelen erakusten garan, horrek dakarren presiba sare sozialak egongo dira, noski, inigo, liburuen bebai, gazten gana iristea lortu duzu, liburuarekin. Bai, gaztien gana eta batzutan aurren gana ere, bai, ni flipa indezen zortan. Guraso batzu betortzi esan ez, gure 8 urteko alaba ez dut ondo ikusten. Hori oso impactanti zen da. Baina, bai, nik usteet asko identifikabila bati bat medikuk emandako erantzunetako batekin, ez da, depresizun zabela, gazti ezea eta. Ze, klaro, gaztien inguruna eraikitze dugu irudi oso kuadrikulau bat, ez? Ikasten, parrandan, lanine bai batzuk, ez dakize. Orduan, zuguten bazea esan ez, hiltzeko gogudoak ezula, supuestamente, bizi oso aurretik daukezunin, zenbait jendei deskoloka bitxua bidea horrek. Baina, gaztetasunek ez zaitu libratzen gaixotasunetik, orduan, pentsau nahi dut hortan batzuk identifikaute sentidu dila, eta, nik eskertzet. Hau guztia gainera pandemia testu inguru baten, harrapatu zaituena zeuri idazketa prozesuen gaztietan, ikusten dana, ez da? Ze arazo bihurtu dan hori guztia. Aurrera egiteko, esan dugu, Mirari, aurrera egin aldala eta gainera egin beharko litzatekela, ez da? Bai, beti dago norbait. Entzungo zaituena, lagunduko zaituena, naiz eta bakarrik sentitu ez, esperantzaren telefonoan ere bai. Baina bai nik
inguruan, behintzan ere inguruan konturatu naiz azken boladan, badudala sare oso garrantzitsu bat, tartean Inigo dago, ezta? Eta helduleku horiek oso garrantzitsuak direla, eta askotan ez dugula jotzen jendearen gana, ez du, ni laguntza eskatzen pertsona txarra naiz. Ez, dena nik egin behar izaten dut, baina konturatu naiz laguntza eskatzak ez duela ezer txarrik, ez? Eta garrantzitsua dela, eta beti entzongo zaituela norbaitek. Orduan, bueno, aurrera egin daiteke. Poliki, baina egin daiteke. Misterioa eta fantasia nabarmentzen dira eleberri honetan. Neskatxa baten baiketa dela eta, Alberto Ladronek idazle bezala bereizgarri dituen markak naturaren indarraren eskutik adirazi egingo dira liburuan zehar. J.E. Urrutia Kaporen azken liburuarekin topo egin dugu. Kurtso bukaerako bidaia, azal zuriko nerabeak, ingeleseko berbak eta Kanadako banderak. Ze egitera datoz? D.K. Bosgarren poesia saria irabazitakoa. Arima oinarri izan da, hausnartzeko aukera egokia ematen du, beti ere, unkiberatasunetik atera gabe. Askotan, liburu bati, kantu bati, morezko bakarrizketa bati, edota pelikula bati, esigitzezako mundue aldau berdula. Honeako noski. Ni ez da horrekin guztiz ados nao, baina bai nao ados, artefaktu hauek izen laizkebela zubi bat irakurle, ikusle eta entzulien artin. Eta hori izen laikela mundue aldatzeko lehen pauso bat behintzat. Beaz, segidu daigun. Segidu daigun zubisek sortzen. Segidu daigun sortzen. Eta segidu daigun bate aldatzen.